Ongi etorri, Andrea. Eskerrik asko. Arratsalde on, ongi etorri. Andrea, Bueno. Bilboko estudioetara, Bilboko platoetara sartzen ohituta zaude. Miramongo ateak zeharkatzea zer da, desberdina, berezia? Oso ezberdina, Bai. oso ezberdina. Ze Bilbokoa niretzat da, etxea eta hau da, ez da, bueno, niretzat da bai, baina plato hauek direz oso ezberdinak. Telebirrikoak eta gaur egunekoak direz formalagoak edo, eta hau da. Zer arraroa den horrela ikuste, Andrea, jantzita, Bai, ez da? Zuk irudi asko zaintzen duzu? Andrea, gustatzen duzu irudia zaintzea? Nire bizitzan? Bai. Orain ez dekot denborik. Gustatzen zait, baina, bueno, sin más. Ez, teleberri edo gaur egunen agertzen naizenean, ni horrelakoa ez naz. Ez. Hain dotore ez naz joaten normalean. Guk bai somatu dugula irudian aldaketa bat, lehen eserita denbora gehiago ematen zenuten lanean, orain hasi zarete zutik albistegiak aurkezten. Nola bizi izan duzuzuk aldaketa hori? Egia esan oso gustora nago, ze pantaiak orain egiten dudana, pantaiak dira oso didaktikoak, eta ematen didate aukera asaltzeko gauza, batzutan zaila diren gauzak, ez da? Porque bideo batean ez dakite asaltzea, orain ez aita ateratzen, baina datu asko eman behar direnean, edo adibidez, ez? ekonomikoak, eta horiek gauzak bideo batean batzutan dira oso gatzak. Bai. Eta pantalla batean, ezberdina da. Eta niri gustatzen zait asko. Eta uste dut, batzutan oso ondo geratzen dela, beste batzutan igual ez gara... Batez ere zenbakiak eta daudenean, ez? Bai, eta ikusten dugu bezala mapak, eta azken finean gauza bisual horiek, ez da, askoz ere hobeto jasotzen ditugu entzunez eta ikusiz batera. Bai. Niri gustatzen zait asko. Eta Ukrainako krisiagaz eta hori asaltzeko, ze batzutan ulertzeko hor dagoen egoera eta asaltzeko, hori igual bideo batean ez da hain ondo geratzen edo, eta pantalla batean igual minutu batean asaltzen dozu, eta niri gustatzen zait behintzat ez dakite. Eroso sentitzen zara formato berri horretan. Egia esan bai, ez nuen espero. Eta hasi nintzenean, ennekien. Probatuko dugu, a ber. Eta orain oso gustora nago. Eizu, Andrea, eta zergatik 10-8 albiste txarrak dira. Ez alda posible, nire proposamena da Euskal Telebistari, albistegi bat, teleberri bat egitea notizi txarrekin, eta beste bat notizi honekin. 10-8 egia da txarrak direla, baina hori zergatik propio egiten alda. Nik uste dut, orain hori gero eta zailagoa izango dela. Bai. Guri gustatzen zaigu notizia onak ikustea eta entzutea. Baina beti txarrak dira. Nik zapin egiten dut. Benetan, pum, txarra, venga, serie. Bueno, Antionius daukagu horretarako. Bueno, baita ere, baina diferentea da. Baina egia da, zuk ere pentsatzen duzu notizi txarrak gehiagi daudela? Bai. Eta zeburuetan ia ez dut ikusten. Begira. Deskonektatzeko apurtze bat, berke. Normala da. Andrea, pantailan zutik eserita urte asko daramatzazu aurkezle lanetan. Nola gogoratzen dituzu hasiera haiek? Oso gaztean nintzen eta oso urduri nengoen. Hasieran batez ere, eta gainera tokatu zitzaidan oso lankide ona, zuek ezagutzen duzu, Asier Odriozola. Eta orduan, nik beti gogoratuko dut, lehenengo eguna, lehenengo teleberria beragaz, airera sartu baino lehenago zelan esan zidan berak, ez da, Andrea, guazen disfrutatzera, eta nik 29 urte neuzkan, oso gaztean nintzen. Eta orduan, orain, ja, sentitzen dut esperientzia daukadala, eta da ezberdina, lehen oso gaztean nintzen. Lehen egun hori, ez da? Eta disfrutatzen ikasi duzu? Bai, ikasi dut, asko. Garrantzitsua da hori, ez da? Bai. Baina lehenengo, ez dut esango lehenengo urtean, baina lehenengo hilabeteak izan ziren gogorrak eta ez dakit disfrutatu nuen asko. Gero ja ikasi nuen da ohitutzen zara, baina hain gaztea eta eskerrak bakarrik ez nengoela. Eta zierra aso ondo nintzen. Oraindik nerviosa jartzen zara? Ez. Erremedioren bat, ni guandik kamaran aurrean oso nervioso jartzen. Zuek badakizue. Erremedioren bat ez urduri jartzeko, Andrea? Kamaran aurrean? Disfrutatzea izan daiteke igual? Bai. Hori da bakoan ikuste dut. Imposible da hasieran urduri ez jartzea, imposible.
Gero, nire gertatzen zaita adibidez, nik aurkezten nagoenean teleberri bakarrik aurkezten dut, baina pantaiak edo albisteak egiten ditudanean zuzenean, gaur egunen eta teleberrin egiten dut, eta nik nabaritu egiten dut, osea, nire ama hizkuntza da erdara, orduan, euskaraz egiten dudanean urduriago jartzen naz, eta erderaz ez, baina urduritasun puntu hori nik uste tona dela, bai. Tensio puntu bat ez da. Egia da. Egia da lehen Mikelek aipatu duela, ez da, albiste txar asko daudela, eta bar, errexia da edo gogorra da aurpegia jartzea gai gogorrei, ez da, azken finean? Oitutzen zara. Gehiegi ez dugu pentsatzen nik, hombre, oso albiste txarra danean, bai, baina bestela, eske da gure lana, orduen egiten dozu, eta aurrera, eta entzuten dozunean lehenengo aldiz albiste hori, demagun, ez dakit, tragedia bat, bai, sokean geratzen zara, baina gero, eske aurrera egin. Emozionatzen zara, Andrea? Tokatu zaizu emozionatzea igual albiste bat eman eta... Igual batzutan, bai, orain ez dugu gogoratzen egia esan, baina oso serian nazni. Eta deskonektatzea lortzen du albiste berrien maileak, albiste hoietatik, edo beti Ukraina eta Rusiari begira zaude? Ez, deskonektatu behar dozu, bestela pandemia, Ukraina, presioak gora, ez dakit, krisia lehen. Ni hasi nintzenean, izan zen, hasi eta krisia. Eta orduan, geunden beti con la prima de riesgo. Ni kaletin joan eta jende asko, arrisku lehengusina, la prima de riesgo, ez dakit zer. Bai, zazen garai, eta gero, bueno, orain gaude moduan. Que no tengo ninguna prima, esan zu, que no tengo. Bai, baina 30 urtegaz eta jaietan eta txosnetan. Arrisku lehengusina. Aguantatu imar. Andrea, orain ikusten zaitugu jende aurrean, pantailan eta aurkezle lanetan, kalean erreportari ere ibili zara? Asko. Faltan botatzen duzu kalea? Batzutan bai, gustatzen zait. Zergatik? Neguan ez. Neguan ez. Oso nadari, cuidado, neguan ez. Bereziki orain ez, elurrerekin orain ez. Orain, bueno, esan bezala oso gustora nago pantailak egiten eta aurkezpenak egiten eta hori, baina kaleko lana beste urduritasun puntu edo tentsio puntu horrek badauka, ezta? Eta oso ezberdina da, eta, bueno, 30 segundutan egin behar dozu zure lana, egia da txarto egiten badozu ja akabo, ja egin dozu eta ja ezin dozu atxera. Hori da, zuzeneko gauzak, baina oso gustora ibirinaz. Eta azkenengo orduak eta gustatzen zaizkit pilo bat. Uste duzu kazetari hon bat izateko lehen da biziko igual kalean hasi bar dela? Kalean ikasten dela, bai? Bai, asko. Bai. Eta, ni hasi nintzen asteburutan. Teleberri eta gaur egunen, baina asteburutan eta kaleko lana egiten, zuzenekoak eta bideoak, erreportajeak eta hori dana, eta... Gogoratzen duzu lehenbiziko aldia, mikrofono bat hartu zenuen lehenbiziko aldi hori? Bai, etxuste dut, esan bideo bat egiteko, Steinman deitzen diogu, igual bideo batean agertzen zara 10 segundu edo, Steinmanak, ezta? Eta izan zen, uste dut izan zala hitz egiteko de la gripe aviar. Orduan, oioak eta zeuden atzetik. Orduan hori zen problema, Bai, una pinta, baina bueno, bai. Bueno, Andrea, gu galdetu dizugu zein izan den urte guzti hauetan zuk eman duzun albisterik kutxunena, bereziena. Ikusiko dugu albiste bat, eta gero hitz egingo dugu, bai? Hace 50 años esta especie estaba considerada una alimaña y estuvo a punto de desaparecer. Ha ido aumentando su protección, pero los últimos datos de las protectoras apuntan a que al año se matan unos 600 lobos en el estado. Eso es lo que se quiere cambiar con esta ley, que no gusta a todos. Para el sector ganadero es un peligro que aumente la población de lobos. Para ecologistas y protectoras el peligro es que desaparezcan y piden todavía una mayor protección. Andrea, zergatik albiste hau? Eske oso animali zalea naz. Eta gainera dauka, emozionatu egiten naz. Eske pena ematen dit. Arrazoia, bai. Pena ematen dit, bai, egitan. Ze Otsoa zegoen hemen Euskal Herrian gu baino lehenago, igual. Eta nik badauzkat adoptatuta otso iberikoak, nire semeagaz. Bai, badau aukera hori, eta lintzeak eta badaukagu, bai, horrelako nazni.
Eta, albiste hori zan oso importantea. Eta pantalla hori egin nuenean, editoriari esan nion, baina nire puntua emango diot, porque eske importantea da. Hori importantea da, gaina zuk zure puntu ematea. Hala da, egia da. Ze ona. Eta nola ematen zaio norbere puntua, horrelako albiste bati? Bihotza jarri behar dozu batzutan, beste batzutan ezin dozu. Gogoratzen dut orain, makrogaranjen inguruan egin genuela beste pantalla bat, eta horretan ere, egia da, bastante lusatu nintzala, eta editorak esan zidan, hombre, apur bat luzea da. Baina gaia da potoloa, eta orduan gauza horiek asaltzea eta batzutan salatzea ere importantea da, ezta? Eta horrelako gauzak, ondo dauz. Eta gainera, Twitterren agertu ziren komentarioak eta makrogaranjen inguruan eskerrak emoten, ez? Hori egiteagatik eta ikuspuntu hori erakusteagatik, ze normalean asko ez da hitz egiten horretaz. Orduan, horregatik dinot nik gustora nagoela, ze batzutan egiten ditu gauzak bastante politak. Andrea, orain beste gai bati helduko diogu, uste dugu zuretzat garrantzitsua dela gai hau ere, eta gainera oraintxe bete-betean gaude, korrika eta euskara. Zer da zuretzat euskara? Betidanik izan da helburu bat, oso importantea da orain nire bizitza, baina esan dut, nire ama hizkuntza ez da euskara, orduan ikasi behar izan nuen, 20 urtegaz, karrera egin eta alapar euskara ikasi. Gero ega atera, gero Euskal Telebistan sartu nintzen praktikak egiteko eta hori dana, eta nik Euskal Telebistan ikasi dut euskera, nire barnetegia izan da Euskal Telebista eta egunero ikasten dut zeuzer. Eta lana egiten dut bebai euskeraz, orduan niretzat euskera da nire umeari irakasten diot. Gustatuko litzaidake esatea nire ama hizkuntza dela, baina ez da, orduan Eta Andrea, galdera izan ziteken zergatik ikasi zenuen euskara, baina erantzuna badaukagu horlaxe eman zenuen zuk. Hasi nintzen euskara ikasten 22 urte hola, ikastetxetik irten, da unibertsitatean nengonen, igual hori 2 urtera, 22 urtekin, guran ebalako euskaraz hitzein, da hemen Euskal Herrian gaude, ez da, orduan. Zure ingura erdalduna zen? Oain ja ez zain beste, baina gurasoak bai, erderaz egiten dute, baina lagunekin eta oain euskaraz egiten dugu, baina gure ikastetxean esan euskaraz egiten. Bakarrik erdalduna zen, eta nik euskaraz egiten eban ikastetxean, baina bakarrik asignatura modun. Egon nintzen 3 urte nire herriko euskaltegian, eta egateran eban, eta hortik aurrera erabakien eban, bai, teoria badakit, ega gainditu dut, eta badakit euskaraz, baina egin behar dut berbain arazo barik, eta hor nabil. Orduan orain etxean euskaraz hitz egiten duzu, Andrea, bai? Bai, etxean bai. Eta oraindik banabil, ikasten. Beti ikasten da, guk ere beti ikasten dugu zerbait. Bai, hori egia da. Guk ere beti ikasten dugu zerbait.